Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak ebatzi du ezin dela euskaraz jakitea eskatu Gipuzkoako Foru Aldundiaren Uliazpi Fundazioan zaintzaile gisa dauden 34 lanpostuetako bat lortzeko, oposaketen bidez bete beharreko lanpostuak alegia. Luis Javier Murgotio epaiak sinatutako epaiaren arabera, euskararen normalkuntza plana ezin da oinarrizko eskubideen aurretik joan, eta euskara kasu honetan baldintzatzaile izateak urratu egiten du hizkuntza eskakizuna egiaztatzen ez dutenentzat lan publikoa egiteko eskubidea. Euskalgintzaren Kontseilua hizkuntza eskubideen behatokia UEMA eta Labek oso larritza jo dute epaia, eta botere judizialaren oldarraldian beste urrats bat dela adierazi dute. Debekuen logika horretan bizi gara eta uste dut dagoen azalpena horixe dela, ez? Gure albo estatuek logika monolinguista hori erabat txertatuta dutela eta hizkuntzaren ikuspegitik supremazismo hutsean ispilatzen dela hori. Epai horren aurrean Gipuzkoako Foru Aldundiak helegite jarriko duela iragarri du. Garbiñe Mendizabal Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasuneko zuzendariak nabarmendu du euskaldunok eskubide osoa dugula zerbitzari publiko guztiekin euskaraz egin ahal izateko. Uliazpi Fundazioa Aldundiaren erakunde autonomoa da, eta dibertsitate funtzionala duten pertsonei eta haien senidei zerbitzu ematen die. 2021ko uztailean 34 zaintzaileren lan deialdia argitaratu zuen, eta horietatik 32an euskararen oinarrizko ezagutza eskatu zuen, langileen ezagutza tasa normalizaziora gerturatu eta erabiltzaileen eskubideak bermatzeko helburuarekin. Auzitegiak baina ebatzi du oinarrizko eskubideen aurka egiten duela 34 zaintzaileri euskaraz jakitea eskatzeak. Testuinguru honetan Uliazpiko langileek protesta egin dute goizean EAEko Auzitegi Nagusiak hartutako erabakia epai euskarafoa dela salatuz, Labek eta Elak deituta. Langileentzat kolpe gogorra izan da epaia, iritzi diote hutsean uzten duela azken urteetan egindako lana. Euskaraz! Azterketak! Euskaraz! Azterketak! Euskaraz! Eta oztopoaren tamaina ikusteko, hortxe dago adibidea, ez? Ipar Euskal Herriko ikasle, ehunka ikaslek oinarrizko eskubideetako bat, azterketak beren hizkuntzan egitea, urratua dute. Eta horren aurrean, desobedientzia esango nuke zilegi ez ezik beharrezko ere gertatzen dela. Eta aurrean dugun zaintzia sistema heteropatriarkala suntsitzeko, martxoaren 8an Euskal Herriko kaleak hartuko ditugu. EAJak, PSNek, CNek eta Confebaskek zaintza behar desberdinak merkantilizatzearen, privatizatzearen eta haiekin espekulatzearen ardura dute. Behar dugu berdintasun mezua gizarteari helaraztea, ezta? Eta, badirudi ez dala erreza, azkenean nik uste dut aurrera pausuak emon ditugula,
baina behar dugu paso gehiago ematea. Azkenean behar dugu emakumeak libre sentitzea Bilboko kaleetan. Eta kanpainekin jarraitu behar dugu, sensibilizazio kanpainekin, bai eskoletan, bai gazteen artean, eta bai gizarteari helarazteko olako mezuak. Baina baita ere, hirian dauzen puntu arriskutsuak, baita ere hirigintza ikuspuntutik, puntu horiek landu eta kendu, eta horretaz Gabi. Por ti, construimos una sociedad más justa y democrática. Zuregatik, gizarte justuago eta demokratikoagoa eraikitzen dihardugu. Por ti, incorporamos talento femenino e impulsamos la conciencia en igualdad. Zuregatik, emakumezkoen talentua txertatzen dugu eta berdintasunean kontzientzia sustatzen dugu. Por ti, tendremos un futuro más libre y solidario basado en los cuidados. Zuregatik, zaintzain oinarritutako etorkizun askeagoa eta solidarioagoa izango dugu. Por ti, por todas. Zuregatik, guztiengatik. 8 de marzo, Día Internacional de las Mujeres. Martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna. Y lo que esperamos es tener pues precisamente un protocolo justo para antes de San Fermines para poder garantizar, sobre lo que se trata es de garantizar que las mujeres estemos libres también en los espacios de ocio. Aste honetan martxoak 3ko memoria gunea albistea izan da. Izan ere Eusko Jaurlaritzak eta Arabako Foru Aldundiak patronatuan parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Ostiralean berriz Gasteizko udalak sinatuko ditu estatutuak. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman zion erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horrekin hitzitzat jo du memoriagunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Erakundeek patronatuan parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Horrela prozesuak hainbat hilabete geldirik egon ondoren aurrera egin du. Erakundeok fundazio honen estatutuak onartuta eta 3 erakundeen parte hartzea berretzita, uste dugu pausu erabakigarria ematen dela, fundazioa bera sor dadin, eta horrela beteko dela gasteiztar asko eta askoren nahia, 1976an izan ziren gertakari eta malgarri haien inguruko
aitortza eta memoria egiteko. Gobernuaren kontseiluak argi berdea eman dio, Arabako Foru Aldundiak martxoak 3 memoria gunea fundazioan patroi gisa parte hartzeari. Eta fundazio horren estatutu arautzaileak onartu ditu. Memoria gunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. 2021eko hitzarmena errespetatu beharko dute, fundazioaren estatutuen helburuak zuzenduko dituzte eta biktima bat egongo da lehendakari ordetza postuan. Eta bueno, esan beharra dago, naiz eta nahiko nekagarri esan presozio honetan egotea, indarrak atera ditugula, aurrera jarraitzeko, presionatzen jarraitzeko, eta azkenik lortu dugula, eta guretzat izan dela garaipen bat, lortzea 2021ean adostutako lankidetza hitzarmen hori aurrera eramatea. Gauzak horrela, memoria gunean nola izango den eta zer eskainiko duen erabaki behar dute hurrengo hilabeteotan. Ez genuen nahi, argi genukan ez genuela nahi izatea nolabait memoriaren enkapsulamendu bat, nahi genuen izatea zentro ireki bat, zeinak lotuko dituen atzoko eta gaurko borrokak, martxoaren 3ak ere hori irakasten digu. Bestalde, Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Ostegun honetan, Vital Fundazio Kulturunean martxoak 3ko dokumentala proiektatuko da. Ostiralean berriz, arratsaldeko 6etan, erail zituzten 5 langilei omenaldia egingo diete eta 6:30 manifestazioa martxoak 3ko plazatik irtengo da. Birakariak, entzufismoa, adiskidekeria ez dira kontu normalak, ezin dugu pentsatu hori guztia normala denik, eta kezkatzen gaitu gaur izpide ditugun kasu hauek ez ote duten normaltasun sentsazio hori herritarren artean gehiago edatzen. Atei birakariak gertatzen baldin badira, zergatik gobernuak dituen mekanismoak hori gerta ez dadin, zergatik ez duten behar bezala funtzionatzen. Egin zuten derregorrezko konsulta hori, batzorde honi, jakiteko, hasi behar zituzten jarduera pribatu horiek, bateragarriak ziren edo ez, ordurarte funtzio publikoan izandako jarduerarekin eta izandako eginkizunekin. Eta 4 personek jaso zuten baimena edo baiezkoa aktibidade berri horretara pasatzeko.
patronalak berriz ere ez du ezer ekarri bilerara, hortaz uste dugu patronalen negoziazioa luzatu nahi duela, arindu beharrean. Jarri ditu mai gainen ez eduki zehatzak, zehaztasunik ez doa eman, baina akordioa osau alko luketen nolabaiteko planteamentu horiei jarri dizkie mugak. Ikusten dugu aurrea pausok etorri partez, etorri zezkigun bakarra izan dielatzea pausok eta mugak. Enpresak KPI-an portzentajea produktuen azken presion deribatzen badabiltzala, beraz esango du enpresan egoera ona da. Akordio bat nahi baldin badeu, borroka izango dala akordioa baldintzauko don modu bakarra. Urrengo egunetako beste sindikatu deitea gure artean elkartu eta nolabaiteko mobilizazio batzuk adosteko patronalan jarrera aldatzen dan. Negoziaketa oraintxe hasi da, baina garbi da ona da, ez badao eduki nahikorik edo negoziaketa momentu batean agortzen baldin bada, guk bai konfrontaziora juteko autua hartuko deula, eta egia dare bai beti esan deula, azkenen batasunak indartze gaitula. Oraingoz badakiguna eta gure konpromisoa da asanbladak egitea gure komarketako afiliazio eta militantziarekin. Orain arte mobilizazioak elkarrekin egin ditugu. Hori da, orain arte indarrean genuen protokoloak zeukan balio handiena. Eta baita ere, protokoloaz gain, instituzio egin behar genizkien aldarrikapenak elkarrekin egiten genituen. Eta elkarrekin egiten genituen kalean, manifestazioetan. Behatzen genuelako, organo horietan etzegoela borondaterik langileen aldeko interesak defendatzeko. Eta gure egiteko nagusia zala, kalean mobilizazioen bitartez, protesten bitartez, organo horietan hartzen diren erabakiak baldintzatzea. Behatzen dugulako, gaskoz gehiago baldintzatzen dela, kalean langileekin, organo horietan, mahai baten inguruan eserita baino. Eta hori da bertan bera geratuko dena, eta hemendik aurrera, elak bere aldetik eta labek ikusiko guztelan, baina erantzunak alde bakarrez hartu beharko ditugu. Eta organoetara bueltatzeak, ondorio praktiko argi badu, eta orokorrean ela eta laben arteko elkarlana zaildu egiten dela, eta komisiones obreras eta UGT-rekin izan dezaketena erraztu. Eta guretzat gai oso sentiberak diren gai batzu elkarrekin landu nahi izan ditugu eta zaindu ditugu. Eta hau ere galtzeak asko zailtzen du etorkizunean elkarlanean aritu alizatea. Según los últimos datos de FUEM, las mujeres representan o representamos el 18% de las personas que trabajamos en la industria. Aunque si ponemos el foco en el taller, ese porcentaje disminuye hasta el 12%. Sin embargo, si por otro lado analizamos las ofertas gestionadas por nuestra área de empleo, los perfiles más demandados de la industria son precisamente los que están relacionados con el taller. Entonces la cuestión es, ¿por qué es aquí donde nos encontramos con menor presencia de las mujeres? Javier Muguruza musikari eta konpositore irundarrak aurre zuzendutako Txitxarra eta Atuna disko berria kaleratu berri du Leire Bilbao idazle ezagunaren letrekin. Esan nahi du jarraitzen dudala, ez? Orain dela 3 urte, aspaldin hasitako bidean, baina bereziki azkeneko 3-4 urte hauetan hasitako bide hortan, ez? Aurrentzako musikaren bidean, alegia. Nolabaiteko konfirmazioa edo, beste behin ere, 3-4 urtetan Oker, Dodoa eta orain Txitxarra eta Atuna etorri da, orduan nik uste dut, esan daitekela
bide bat markatzen ari garela, ezta? Urontzian dagoen arraina itxasora bota duzue eta libre utzi duzue. Horrela sentitzen dut poesia musika bihurtzen denean, kantu bihurtzen denean. Poesiak eta musikak bat egiten dute lan berrian eta metaforez eta onomatopeiez osaturik daude abestiak. 10 kanta sortu dituzte orotara eta diskoan topatu dezakeguna aurreratu digu Muguruzak. Ez du igual, nola esan, diferentzi hola oso nabarmenik bestekiko, musikariak eta ekipoa nahiko antzekoa da, baina esango nuke registro desberdina dagola, ez? Bueno, postasuna baina dago, baina tragedia ere bai, ez? Eta hori ere kontatu behar zaie umei hitz egin behar zaie bizitzaz. Maite mintzeaz, seriotzaz, bizitzako arrokeriaz eta tuntunkeriaz, txitxarro eta tunean agertzen dena, ez da horregatik dira txitxarro arroa eta tuntuntuna. Tuntuna, esan zion txitxarroa, txitxarro arroa, tuna. Donostiako Mamusik estudioetan grabatu da Mikel Azpirot, Jean-Mari Ekai eta Carlos Aranzegin musikariekin eta Nibes Arilla abeslariarekin batera. €6 milioi, baina azkenerako gu konturatuta gauz eta onartu behar dugu diru hau, milioi hauek, zera kopuru hauek, palanka baino ez dira martxan dauden eta martxan jarri nahi diran proiektu guztiak sustatzeko eta eragiteko. Somos Luba, somos Luba, encantada de conocerte con tu Luba. Vive al ritmo de tus sueños donde estés, tírate sin miedo, emergerá la red, la causa es del efecto que es amor y movimiento. Somos Luba, somos Luba, somos Luba, encantada de conocerte con tu luz.
1990ean Donostiako koordinadora feministak 5 kilometroko lilatoia lasterketa antolatu zuen emakumeentzat. Aldarrikapenak argiak ziren, sarien berdintasuna, emakumeak kirola kalean egitera animatzea eta beste lasterketa mistoetan parte hartzeko bultzada izatea. 33 urte igaro dira eta lasterketa zaindu eta ezaguna bihurtu da, emakume askorentzat kirolen lehen urratsak emateko erreferentzia bilakatuz. Igande honetan ospatuko da lilatoiaren 33. edizioa eta inoizko parte hartze handiena izango du. Izan ere iazko edizioan 5.000 emakume izan ziren lasterketan, aurten aldiz 6.000 izango dira. Antolatzaileek adierazi dute dagoeneko izen emate itxia dagoela. Atletiko San Sebastian elkarteak antolatu du aurtengo edizioa ere, jada 8. Baina bestalde 250 lagun arituko dira lanean voluntario gisa, dortxalak eta kamisetak banatuz eta egunean bertan lanean. Bestalde parte hartzaientzako errafurtzuko tren bat izango da ekitaldira joateko. Soilik lasterketan parte hartuko dutenek edota haiekin joango direnek erabili ahalko dute. Zerbitzu honen ordutegia lilatoiaren Twitter kontuan izango da ikusgai. Eta lasterketa handia goizeko 10:00 hasiko dute. Eskubizikletako modalitatekoak aterako dira lehenengo eta jarraian korrikalariak. Ordu betera 11:30 aldera udaletxeko balkoian sari banaketa egingo da emakumen etxeko batukadarekin. Eta eguerdian lila poteoa delako berreskuratuko dute parte zaharreko kaletan barrena. Egun borobila izango da Donostian igandean. Adimen artifiziala oinarri, azpidatzi automatikoak eskuragarri jarri ditu Hamaika telebistak webgunean. Hamaikan hasi ginenetik bagenun helburu bat eta zan euskaldun berriei altzala eskaini ahal izatea azpitituluen bidez esaten genuena telebistan, ez? Orduan eta urte guzti hauetan hori ez da posible izan, ez genulako baliabiderik eta seguruen teknologia nahikorik. Orai NLP teknologia etxearekin, Eluiar Fundazioak kudeatzen duenarekin, posible izan du hori lantzea, bai elkarlanean azkenean beraiekin, eta kamekin ere bai beste gure aliatu teknologiko bat aspaldikoa, ez. Orduan, hiruron artean garatu dugu, esaten dena azpititulu bihurtu ahal izatea. Eta hori, nire ustez, balio gehitu bada Hamaika telebistako ikuslentza. NLP teknologiak dira ordenagailuek eta hizkuntza ulertu, tratatu eta sortzeko erabiltzen dian teknologia guztiak, ezta? Eta hor sartzen dira bai itzulpen automatikoa, edo baita hizketaren ezagutza, eta azpititulazio automatikoa, hizketaren sorkuntza, chatbotak, lako mila gauza. Hamaika telebistarentzako egin duguna da gure azpititulazio automatikoko teknologia integratu Hamaikako lan prozesuetan, ezta? Orduan albiztiak edo edozein bideopieza eta grabatzen danean eta katalogora igotzen danean edo publikatzeko igo behar denean aukera dago, nahi bada automatikoki azpititulatzeko, eta nahi izan ezkero azpititulu automatiko hietan da zen akatsak zuzentzeko eta gero publikatzera bidaltzeko. Eta egin dugu gure teknologia hori bertan integratu eta egokitu. Horretarako Hamaikak urtea baliatu du kazeteriak formatu eta sistemari behartzuen informazioa erakusteko. Egia da, azpidatziak automatikoki kudeatu ahal izateko kazetariek hilabete dezente pasa dituztela lanean, sistemari erakusten eta zuzenketak egiten, gaur egunean zuzenketarik egin gabe ere ikusentzulei eskaini ahal izateko azpidatzi automatiko hauek. Azpidatziak martxan jartzeko helburu nagusia izan da batez ere irisgarritasuna. Irisgarritasuna bai entzuteko arazoak dituzten pertsonetan pentsatuz, baina baita ere euskara ikasten ari diren horientzako lagungarri gisa. Aurrera begira erronkak izango dira, albisteetan ez ezik, elkarrizketetan eta saioetan eduki gehiagotan azpidatziak eskintzeko aukera izatea, eta baita zergaitik ez beste hizkuntza batean dauden elkarrizketak euskeratzea, edota kanpora begira ere interesgarria iruditzen zaigun edukia euskeraz
sortu eta beste hizkuntza batzuetan azpidatzi ahal izateko gaitasuna izatea. Hurrengo erronkak albiste ez haratago, elkarrizketak eta saio ezberdinak eskaini ahal izatea izango dira. Eta aurrerantzean ere proiektu hauekin jarraituko dugu, bai orai NLP-rekin eta bai kamekin eta beste batzurekin ere, espero dut topatzea berriak ere. Jendartean, infernuan ito nintzen bizitzaren bidean, errebitartean ikasi nuen jendartean, itxi nituen begiak ireki nuen arima, atzean utziko nuen galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Sentimena horren urdi. Denbora da ez dugula hartzen kafetxori. Atzoko azken tabernetan ezin dudan ikusi. Zure lagunez oroitzena ez dela. Zure lagunez oroitzena ez dela. Madama Biterriak pasatzen dira eta horretarako gaur gurekin dugu Juan Mari Aburto Bilboko alkatea, ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Eta hasteko atzoko eguneko Osasuna eta Atletiken arteko partidaren inguruan galdetu behar dizut, ez dakit tarterik izan zenuen ikusteko, ziur naiz, bai ez, nolako balorazioa egiten duzu? Bai, justu, heldu nintzen etxera, emaztea eta semeagaz partidu ikustera, izugarrizko ilusioaz, baina partido txarra izan zen eta guretzako emaitza ez da hain ona, baina beste aukera bat daukagu apirilaren 4an, hurrengo partiduan, eta hor kanporaketa hor irabazi behar dugu bai edo bai, ez dago beste aukerarik. Bai ez, bueltaren zain badira aukerak eta behintzat txarrenean ere ez euskal talde bat izango da finalean. Hori seguru dau, finalean euskal talde bat egongo da, baina gure asmoa da Atletik izatea final horretan, izugarrizko girua sortzen da hirian bertan, eta behar dugu ilusio hori, hain urte bi hauek hain txarrak izan ziren ondoen, behar dugu ilusio hori, eta Atletik finalera badoa ilusio hori sortzen da bai edo bai, horregaz gabiz. Bai ez, eta Atletik ez gabiltzala, atzo bertan Iribarrek 80 urte bete zituen ez, enbaxadore bat bada ez, eta tira, hor Bilbotik eta Udaletik ere opari bat egin nahi izan dio zuen, eskultura bat ez hitz egin da, baina omenaldi bat ere egingo duzu ez, zer gehiago jakin daiteke? Lantzen ari gara, lehenik eta behin eskatuko nizueke ustea beragaz lan eitzea, Angelegaz, Jose Angel Iribarregaz egin behar dugu zehaztu nola izango den, non kokatu, eta bera izan behar da baita ere protagonista asuntu horretan, ez da. Baina nik uste dut oso merezitakoa dela. Angel izan da izugarrizko kirolaria, izugarrizko jokalaria, Atletikeko ikono edarrena esango nuke momentu honetan, oso kuriosoa da ikustea, nik beragaz nabenean kaletik edo ekitaldi batean, zenbat ume txiki hurbiltzen diren eta
Iribar agurtzera, eta ume horiek ez dute ikusi Iribar, eta baina ezagutzen dute, eta hori importantea da. Eta gero pertsona bezala da izugarria. Nik atzo jaso nuen beraren deia, telefonoz deia, eskertzeko, eta nik esan nion Angel, eskertu ez, hau merezitakoa da, zorretan geunden zugaz, eta bera zegoen oso emozionatuta, eta, azken oparia falta zitzaion atzo, Atletiken irabaz, garaipena, ez da? Baina, uste dut urrengoan oparituko diogula garaipena. Zu garrantzitsuena ere, opari hori aizian aipatu dugula, berarekin batera ere egitea, eta hor, aurtengo urtean gainera 125 urte beteko ditu klub txuri gorriak, harin esaten da, baina ez da edonolako kontua, zer suposatzen du, halako klub bat izatea Urian? Ez dakit nola esan, izugarrizko arrotasuna, ze desberdinak gara, eta argi eta garbi geratzen da Atletiken irudiagaz ezberdinak garela. Eta nik beti diot izugarrizko lotura dagoela Atletik eta hiriaren aldetik. Hirian nabaritu egiten da Atletik irabazten duenean eta baita irabazten ez duenean. Nabaritzen da giroan. Jende Atletik irabazten duenean oso posik agertzen da, eta galtzen duenean nahiko tristura sortzen da giroan, ez da? Horrexegatik nik beti esan diot Atletik eta udaletxeko artean egon behar diren harremanak oso estuak esan behar direla. Eta nik aipatuko nuke presidente guztiekin euki ditu dela izugarrizko momentu honak eta izugarrizko harreman honak baita ere. Beraz, urte hurrenak ere ospakizunetarako emango du? Bai, momentu polita ospakizun hori eitzeko eta ospakizun gehienetan segurazki Bilbon izango dira, eta izenean baita ere agertzen da Bilbo, Bilbao, Athletic Club de Bilbao, naiz eta Bizkai osoan Atletik presente izan, baina Bilbon da geutzako behintzat lotura importanteena esango nuke, ez da? Eta Bilbo batetik eta Kirolak bestetik izango du beste ekitaldi oso handi bat ere hemen Bilbon, ez? Frantziako turra dena Bizkaitik irtengo da, Bilbotik irtengo da, ez? Eta luzea izan da prozesua ona iristeko, baina iritsi egin da, nola bizi izan duzu prozesu guzti hori? Prozesu luzea izan da, baina gero eta gertuago da momentu honetan, ez da? Prozesu izan da oso luzea, 6 urte egon gara proiektua lantzen, Parisera joaten, beraiek Bilbora etorten, baina ziurtasun eza batzuk egon dira prozesuan, baina azkenean lortu dugu, eta uste dut oso importantea dela turrak nahi zuela Bilbora etortzea, eta guk nahi genuen turra hemen eukitzea. Baina horrek esan nahi du, eraikitzen ari garen hiria edo eredua oso atraktiboa dala, ez da? Eta suposatzen du berriro Bilbon munduko mapan egongo dela. Eta izugarrizko marketingeko kanpaina izango da. Izugarrizko eragina eukiko du turra pasa ondoren, hainbeste herri desberdinetan telebistatik eta komunikabidetik agertuko da turra eta agertuko da Bilbao, Bizkaia eta Euskadi. Eta segurazki jende askok erabakiko du irudi horiek ikusi ondoren Bilbora etortzea, eta hori gure garapen ekonomikorako baita ere uste dut importantea dela. Bai, ez izan ez zer suposatzen du, halako ekitaldi bat Bilbon izatek garapen ekonomikoa bera aipatu zu, egia da jendetza etortzen da, edo halako ekitaldiak jendetza mugitzen dutela, hor zer mezu duzu zabaltzeko? Guk argi daukagu
turismoa momentu honetan importantea dela eta olako eventuak ekartzen dute turismo gehiago. Nik uste dut oraindik ibilbidea daukagula turismoren inguruan, baina baita ere nahi dugu turismo jasangarria. Eta horretaz gabiz lantzen baita ere, eta turrak baita ere olako preokupazioa du, eta bion artean landuko dugu baita ere hori. Arduratzen gaitu baita ere hotelen prezioa, eta hori nik uste dut nik mezu bat helaraziko nieke hotel guztiei, eta da gure begira da, izan behar da, luzera begira, ez urrengo hilabetetan. Guk uste dugu norbait badator, Bilbora badator eta izugarrizko ordainketa egin behar badu, segurazki igual ez du erabaki berriro bueltatzea. Eta gu nahi dugu jendea berriro bueltatzea. Horrezegatik geure begira da joan behar da apurtxuete luzerago, ezta? Hori da arduratzen gaituena, eta nik uste dut normala dala prezioak igotzea, olako eventoa dagoenean, baina segun eta nola, nik prudentzia eskatuko nieke hotelei. Esperientzia ona izan dadin bere osotasunean, eta hor orain gaizaldatuko dugu, izan ere, sexu abusuengatik bi pertsona atxilotuak izan dira azken asteburua Bilbon, hau adibide bada izan ere tamalez, alako kasuak ez behin eta berriro gertatzen dira, alare badu garrantzia instituzioetatik zabaltzen diren mezuak, eta hor noski Bilbotik ere bazabiltzate lanean ez, naizta momentu batzutan polemikak suertatzen diren, feminismoaren inguruan eta baror, zuek ze mezu duzue zabaltzeko? Lan eta lan jarraitu behar dugula. Behar dugu berdintasun mezua gizarteari helaraztea, ezta? Eta, badirudi ez dala erreza, azkenean nik uste dut aurrera pausuak emon ditugula, baina behar dugu paso gehiago ematea. Azkenean behar dugu emakumeak libre sentitzea Bilboko kaleetan. Eta kanpainekin jarraitu behar dugu, sensibilizazio kanpainekin, bai eskoletan, bai gazteen artean, eta bai gizarteari helarazteko olako mezuak. Baina baita ere, hirian dauzen puntu arriskutsuak baita ere hirigintza ikuspuntutik puntu horiek landu eta kendu, eta horretaz gabiz mugimenduekin eta partido politikoen baita ere, ezta? Eta gero beste alde batetik guk ipini behar ditugu mahai gainean behar diren baliabide guztiak. Adibidez, oraintxe daukagu Bilboko autobusak, emakume bat gabean eskatzen badu gelditu hementxe, neure ataria, neure portala hor dauta, nahi dut hemen jeitzi, holantze egiten da. Eta gero, baita ere, polizia beharrezkoa da, nola ez, polizia gero eta gehiago daukagu Bilboko kaleetan, eta geure asmoa azkenean da segurtasuna lortzea eta Bilboko emakumeak libre sentitzea. Eta horrez, berdintasun horren mueltan ere badugu gainean, kasik martxoaren 8 bera, eta hor, besteak beste, Bilboko auzoetako Andrei omenaldia egin gura diezu ez, baina ikusi ditut irudiak eta oso ikusgarria eta polita ere bada egingo zuena, ez zer duzu esku artean? Izan zen oso polita, joan, egon nintzen pasan egunean Uretamendi, Betolazan eta Zirkunbalazioan auzoetan, egon nintzen emakume batzuekin, gogoratzen dut Petri, Feli, Angela, eta, geure asmoa proiektu honegaz da, emakume hauen bizitza agerira ekartzera, ezta? Emakume hauek etorri ziren 50 hamarkadan, etorri ziren Bilbora bizitza hobe bat, lantzeko edo aurkezteko, eta nik uste dut izugarrizko aleginak, izugarrizko esfortzua egin zituztela,
beraien bizitza aurrera eroateko eta aurrera atarateko, ezta? Eta nahi dugu hori ageri ekartze da beraien balioak eta beraien ekarpenak Bilboko historioari. Eta, geure asmoa da 18 emakume horien bizitza, herrian eta kasu honetan auzoetan agertzea, mundu guztiak gai izateko, beraren historioa ezagutzeko eta beraren ekarpenak balioan jartzeko. Eta, aurretiago ere ez, aipatuzu polizia beharrezkoa dela, gaiz aldatuta horri helduko diogu berriz ere, izan ere jendearen ahotan, batez ere hiri handietan, eta jende asko mugitzen den lekuetan, ez, herritarrak ardura izaten dute euren segurtasunagatik, eta hor, segurua da Bilbo? Segurtasuna beharrezkoa da. Hiri atraktiboa nahi badugu euki, segurtasuna euki behar dugu. Zuk uste duzu edo baten batek uste du turra Bilbora etorriko zala, Bilboz hiri segurtasuna ez balaik izango? Nik esango nuke ezetz. Eta zuk uste duzu adibidez orain garapen jasangarrien helburua lortzeko Bilbon daukagu agenda 2030ko sekretariado lokala, ONUko sekretariado lokala Bilbon euki, hiri segurua ez balitz izango ez genuke hori Bilbon eukiko. Horrexegatik dinot, hiri segurua garela. Horrek esan nahi du Bilbon ez dala ezer gertatzen? Ez, gauza asko gertatzen dira. Horrexegatik gero eta polizia gehiago daukagu. 200 piko polizia gehiago azken 5 urteetan. Horrek esan nahi du geure preokupazioa eta geure okupazioa segurtasuna dela eta gure lehentasuna segurtasuna dela. Horrexegatik gabiz, segurtasuna lantzen eta detenitu gero eta gehiago egiten. Poliziaren efikazia gero eta handiagoa da. Eta, badaukagu momentu honetan, ardura batzu, labana, dirata, lapurketak, horrexegatik lantzen ari gara, eta horrexegatik momentu honetan garatu dugu tresna oso baliogarria dana. Eta dire, segurtasun tailerrak. Auzo guztietan egiten ari gara segurtasun tailerrak, auzo horretako auzokoekin eta elkarteekin, eta denon artean landu. Zer gertatzen ari da momentu honetan Indautxun, San Francisco, Deustun, San Ignacio, landu beraiekin, eta nik uste dut emaitzak oso onak direla. Hor besteak beste, orain gutxi ere azken udaltzainei jarrera egin zitzaien Bilbon. Hala ere, badira batzutan ez, kasu batzuk normaletik ateratzen daitezkenak, eta arartekoak ez, orain gutxi, ikerketa bat abiatu zuen, jarrera desegoki bategatik. Halakoak ez, nola iristen dioztu Bilboko udaletik? Beitu, nik konfidantza osoa daukat gure udaltzaingoarengan eta poliziarengan. Eta uste dut, benetan, eta nik berba egin nuen arartekoagaz, kasu honi buruz, nik uste dut azten nagusiko kasu bat dala, eta benetan pentsatzen dut kasu honetan ez dutela arrazoirik. Nik uste dut poliziaren jarrera ona izan zala, nik uste dut polizia baliabide guztiak erabili behar dutela poliziek pertsona bat detenitzeko eta nola ez, beraren eskubideak baita ere errespetatuz, baina daukagun formazioa, daukagun irizpideak Bilboko udaltzaingoan nik uste dut bat datozela irizpide guztiekin eta pertsona bakoitzaren eskubidekin baita ere. Ez, da aipatuzu segurtasunak berak baditu hainbat ertz, eta hor besteak beste lehen ez, labanez eta abarreren aipamena egin dugu, eta hor tira ez, Eusko Jaurlaritzak martxan abiatutako segurtasun pribatua, gune berezi batzuetan jartzeko, lehenbiziko froga edo Bilbon bertan izango da ez, hori ere bada pausu bat segurtasuna bermatzaldera. Azkenean, lehen aipatu dudanez, baliabide guztiak erabili behar ditugu. Eta momentu honetan, gobernuren
iritzian hori martzan jarri behar bada, guk ados eta azkenean denon helburua da segurtasuna hobetzea eta metal detektagailuak beharrezkoak badira, metal detektagailuak eta dana izan behar da eta landu behar da baita ere hori ostalaritzako sektorearekin baita ere eta denon artean azkenean nik uste dut denon helburua dela segurtasuna hobetzea eta guk pres daukagu bai ertzaintzarekin lan egiteko, bai sektorekin, ostalaritzako sektorekin lan egiteko eta bai gizartearekin lan egiteko segurtasuna hobetzeko. Eta beste gai bati helduta Bilbo jasangarria izan dadin egiten zabiltzaten lan guztiari erreparatuko diogu eta hor besteak beste atzoko albiste bazen nola Bilbouseko autobus elektriko berriek Bilboko metroko argindarra lan labur azalduta erabiliko duen eta hau aitzindaria da ez da egiten esportagarriare bada proiektua, beraz zer nolako pisua du honek Bilborentzat? Bilbo gauza asko esportatzeko daukagu, baina, nik uste dut hau, beti esaten dugu kolaborazio publiko-pribatua oso importantea dela eta gure ezaguarri bat dela. Eta kasu honetan holantze gertatu da. EBE, Repsol, Bilboko Udala, Metro, hor egon gara lanean eta azkenean lortu dugu akordio bat Medusa proiektu horretan, Medusa deitzen da proiektua, eta azkenean erabili nahi dugu metroaren elektrizitatea geure hornidura lortzeko, geure autobusen hornidura elektrikoa lortzeko, eta era horretan, uste dut jasangarriagoak izan gaitezkela, efizienteagoak energetiko ikuspuntutik izango garelako, eta baita ere merkeago izango dalako geure sistemarentzako. Hor, gabean, erabiliko dugu edo hartuko dugu elektrizitate hori, eta era horretan hartuko dugu elektrizitatea gure autobusuentzako. Aintzindaria da, zuke aipatu duzuenez, eta nik uste dut ibilbide horretatik jarraitu behar dugula. Baina ez da hori bakarrik, gero eta autobus elektriko eta hibrido gehiago, badaukagu momentu honetan eta bide horretatik jarraituko dugu, eta neurri gehiago hartu behar dira jasangarriagoak izateko. Gainera Bilbo beti izan da aldaketekin bat etorri den hiriburu bat, beraz, hau esan duzu, adibide bat dela, baina badaudela beste hainbeste, eta hor bada adibidez, eremuak peatonalizatzearen, aldeko apustua normala denez, gauza berriak izaten dira, herritarrak beti, aldaketak datozenean, batzutan mesfidatiak ere bagara, hor bada Gran Via esaterako, hala ere, balorazioa nolako egiten duzu, halako obrez? Ez da egon behar dudarik zein dan gure jarrera. Gero eta esparru gehiago irabazten ari gara oinezkoentzako. Hor daukagu hainbeste adibide, baina ez aintzineko adibideak, gaur egungo adibideak. Martxan daude, momentu honetan, Maria Díaz de Haro kalean egiten ari garen obra, eta baita ere Rodríguez Ariasen. Eta baita ere, Iparragirreko kalean egin genuena. Gero eta esparru gehiago oinezkoentzako eta esparru gutxiago kotxeentzako. Hori da gaur egungo tendentzia hiri jasangarriagoetan. Eta Bilbo hiri jasangarria da, horregatik egiten dugu hori. Baita ere, irabazi dugu azken urteetan 10.000 metro karratu lorategietan. Eta urrengo planagaz irabaziko dugu beste 12.000 metro karratuak. Eta Gran Bian, azkenean Gran Bian, aztertu behar dugu ondo, oinezkoentzako baita ere, eremuak edo esparruak irabazteko. Zegnik mailan geneukan proiektuagaz, ez zan irabazten oinezkoentzako ezer. Horregatik jarri genuen dudan edo nik eskatu nuen, hau landu behar dugu gehiago eta landuko dugu gehiago, baina geure jarrera argi eta garbi geratzen da, aztertzen bada zeintzuk izan diren
gure obrak azken urte hauetan. Bainera adierazle klimatikoak hor daude, beraz alako beharrezkoa izaten dira alako apustuak. Eta beste gai bati helduta ez, azpiegiturez eta gabiltzala, badago ere horrez abiadura handiko tren entzute txua, ez, kritikatu egin zenun, bere, ez, edo kritikatu izan duzu ez, apur bat, geldo doan proiektua badela alaren argi erakutsi duzu ez, zein modutan nahi den Bilbora iristea, eta horrek ere apur bat, ez, subterrazio horrek, apur bat, nola da, argazkia edo Bilboko ere aldatu egingo du, ez, nolakoa izango da? Trena abiadura handikoa izango da, baina prozesua ez da hain abiadura handikoa, eta hori behar dugu momentu honetan. Nik uste dut proiektua Bilborentzako, Bizkaiarentzako, esango nuke Euskadirentzako oso importantea dela. Beste hiriek abiadura handiko trena badute eta Bilbok ez badu, horrek esan nahi du lehiakortasuna galtzen dugula. Eta garapen ekonomikorako konektibidadea oso importantea da. Horrexegatik, nik alkatea naizen aldetik, beti eskatu dut proiektua alantza izan behar da, eta trena lurperatuta heldu behar dela Bilbora. Hori izan da beti neure proiektua, eta hori izango da neure proiektua etorkizunean ere. Eta hori lantzeko momentu honetan aurrera pausuak emoten ari gara. Adibidez, ministeritzak atera du, esleitu du proiektua, eta guk esleituko dugu abandoko plan berezia, master plana esleituko dugu. Horrek esan nahi du, aurre pausuak emoten ari garela. Eta hori izan behar da, eredua lan neitzeko. Momentu honetan, lantzen ari gara, edo lan taldean nik uste dut ona dela, eta gure asmoa behintzat izango da holantze jarraitzea. Zein izango da aldaketa nagusiena? Baitu, momentu honetan, hor Bilboko erdian daukagu izugarrizko hirigintza ikuspuntutik izugarrizko ezi ferrobiarioa esango nuke. Eta proiektuagaz hori desagertu egingo da. Eta hor, irabaziko dugu beste 1.000 metro karratuko esparrua hiriarentzako. Horrek esan nahi du, masterplanak esango du, hor zer eukiko dugun. Baina trena lurperatzen bada, irabaztiko dugu proiektu esparru hori. Eta era horretan lortuko dugu izugarrizko lotura San Francisco eta Bilbo erdiagaz. Eta hori baita ere, gizarte mailan nik uste dut importantea dela. Osondo, eta bukatze aldera, Bilbo baitu beste hainbeste ertz guztietarako ez dugu denborarik, beraz, maiatza ere hortxe dago, laster hauteskundeak datoz, eta dagoeneko noski bazabiltza lanean horretan ere ez, ikusi zaitugu auzo garrantzitsua bada, ez, herritarrak entzutea, lehenbiziko ez, gauza horixe da, beraz, ez, nola ari zara, bizitzen aurre kanpaina hau, eta, ez, kezka dituzte bilbotarrak, eta nola erantzungo diezu horiei? Ezagutu nahi dut, nik uste dut hiria ondo ezagutzen dodala eta baita ere hirien auzoak, baina zehaztasunak momentu honetan behar ditugu zehaztasunak eta baita ere pertsona bakoitzaren kezkak, preokupazioak eta kritika baita ere, segaitzik ez. Eta nik aurkezten dodan preokupazio importanten bat izango nuke dela irisgarritasuna. Bilbo bakigu nola dan geografiko ikuspuntutik, igo behar da auzo asko geure mendien magalean dauz, eta behar ditugu gero eta ascensore gehiago. Beitu, nik heldu nintzenean alkatetzara, bageneukan Bilbon 20 igogailu. Momentu honetan daukagu 64. Horrek esan nahi du izugarrizko aurrera pausua eman behar dugula. Neure konpromisoa izango da hori hobetzea. Eta hor agertzen dira momentu honetan Mazustegiko igogailua, Artasuko igogailuak. Bazirudi, ez ziren posible olako igogailuak. Baina azkenean, aztertu dugu ondo, eta nik uste dut izugarrizko proiektuak eukiko ditugula, irtenbide bat emoteko Bilboko irisgarritasunari. Osondo, honekin hemen utzi barra daukagu elkarrizketa, ez orte hon orain lan askoko garaiak baitatoz, eskerrik asko gaur gurean izatearren. Eskerrik asko eta nahi duzun arte.